Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde guztioi eta ongi etorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Urriak 24 dugu gaurkoa osteguna, gaurkoan ez dugu elkarrizketarik, baina betiko edukiak bai. Beraz, beti bezala has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1857 urtean Erresuma Batuan Sheffield FC kirol taldea sortu zen. Historiako lehendabiziko futbol taldea, alegia. Era berean 1917 urtean Errusian urriko iraultza eman zen, Errusiako iraultzaren bigarren urratsa. Honekin gobernua kendu zuten eta horren ordez gobernu boltxebike bat sortu zen, Lenin bere burua izan da. Jarrai dezagun gaurko eta aste honetako agendarekin. Gaur arratsaldeko 5:00 San Jorge Zibiboxean hitzaldia euskeraz, Elena Etxalarren eskutik. Seme alebekiko harreman onak guraso guztien ametsa izenburuarekin doakoa da. Gaur ere arratsaldeko 7:00 Kondestable jauregian trans urriaren barne tailerra eskainiko da, feminismoak eta trans identitateak. Doakoa da, baina inskribitu beharra da aurretik. Gaur ere, ordu berean, arratsaldeko 7:00 El Corte Ingleseko arlo kulturaleko gelan laburmetraien proiekzioa emango da. 6. Horror Online Art jaialdiaren barne izango da eta doakoa da. Bihar arratsaldeko 7:30 Kondestable jauregian performance euskeraz eskainiko da, ertza dantzaren eskutik. Iragan perfektua izenburua du eta sarrera 5 eurokoa da. Ostegunean arratsaldeko 7:00 Hiru Errege hotelean kontzertua Jazz and Music Experience, Black Music, sarrera 5 euro. Ostegunean arratsaldeko 8:00 Gaiarra antzokian antzerkia euskeraz, ez dokiru, sarrera 12 euro balio du. Azkenik ostiralean arratsaldeko 8:30 ere Gaiarra antzokian kontzertua Symphonic of Pink Floyd izango da omenaldi bat eta sarrera 40 euro balio du. Udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da eta beti bezala has gaitezen Iruñarekin. Iragateak indarkako migrazioei buruz kontzientziatzeko jardueren eta kultura ekintzen zikloa azaroan Iruñean. Erakusketa bat egongo da Sarasate pasalekuan, ikuskizun bat baluarten azaroaren 4ean eta dokumental ziklo bat Zibiboxetan. Energia hezkuntzari buruzko 6 lantegi urrian eta azaroan, herritarrak sentsibilizatu eta prestatzeko energiaren erabilera arrazionalean. Helburu nagusia jakintasuna handitzea da, aurrezteaz gain eta baliabideen pobrezia egoerari aurre egiteko. Iruñeako udalak 30.000 eurorekin babestuko du Sekretariado Gitano Fundazioa Iruñean gizarte hezkuntzako esku hartzea xede duen programa batekin. Auzo unitateen jardune indartzen du familiak ingurunean gizarteratu eta inplikatzeko, haien baliabideak sustatuta. Urriaren 30 arte eska daitezke udalaren diru laguntzak euskara ikasteko ikastaro presentzialetan, online ikastaroetan eta barnetegietan.
Guztira 35.000 euro banatuko dira, diruz laguntzeko pasaden 2016 eta 2017ko ikasturterako eta 2017ko udan egindako ikastaroetan. Transexualitatearen bidei buruzko Marse Jopen argazki erakusketa Kondestable jauregian ikusgai. Erakusketaren egileak gizon-emakume dikotomiarekin apurtu eta bizipen transgenero bat izatea erabaki duen jendearen bizi esperientzia jasotzen du. Jarrai dezagun Burlata herriarekin. Osoko bilkura 2017ko urriaren 26an arratsaldeko 6:30. Udalak osoko bilkurako ohiko bilera egingo du pleno aretoan hurrengo ostegunean, urriaren 26an arratsaldeko 6:30. Zuzenean ikusteko aukera dago. Udazkena Blues 2017. Urriaren 27an eta azaroaren 17an Udazkena Blues 2017 musika jaialdia ospatuko da Burlatan. Aste honetako ekitaldia gaueko 10:30 hasiko da eta Estatu Batuetako 2 talde egongo dira. Doako sarrera. Hilerria epea betea duten hilobien zerrenda ikusgai. Burlatako udalaren webgunean argitaratu da kolumbario eta lur eta horma hilobien zerrenda. Epea 2017ko azaroaren 30 arte zabaltzen da gorpuzkinak aldatzeko edo aipaturiko hilobiak berritzeko, ordenantzak xedatzen dituen kasuetan. Kolorez eta energiaz betetako udazkena Gaztelekun. 12 eta 16 urte bitarteko gazteei zuzendutako sukaldaritza, rap, festen antolakuntza eta beste hainbat gaien inguruko ikastaroak eta tailerrak eskainiko dira. Izena emateko epea urriaren 9tik 15era Gaztelekuko webgunean. Aldaketa Burlatako udal esparruan euskararen erabilera eta sustapena arautzen dituen ordenantzan. Hasierako onespena. Ikusgai dago eta nahi duenak erreklamazioak aurkeztu ditzake azaroaren 27 arte. Epe horretan alegaziorik ez badaude, behin betiko onetxirik geldituko da eta nahoean argitaratuko da. Barainengo berriekin jarraituko dugu. Barainengo udalaren osoko bilkurarako ohiko saiorako deialdia. Barainengo udalak ohiko osoko bilkura ospatuko du urriaren 26an arratsaldeko 6etan. Zeberri aldizkaria ale berria argitaratu du. Kalean dago jada Zeberri aldizkariaren 127. zenbakia. Solasaldia eta mahai ingurua hiri nekazaritza ekologikoari buruz. Datorren urriaren 31an izanen da hitzaldia arratsaldeko 7 kultur etxean. Kollaje erakusketa, lekuz kanpokoak. Gabi Geto da artista eta urriaren 20tik 31ara izango da ikusgai kultura etxeko erakusketa aretoan, arratsaldeko 6:30tik 8:30. Azkenik Eguesibarreko berriak ikusiko ditugu. Alaia kluba irabazlea Virgen del Pilar 19. txapelketan. Eguesibarko Alaia kluba txapelduna izan zen taldeen ikastaroa irekitzen duen lehiaketan. 500 bat gimnasta biltzen dira hartan. Lakarri klubeko arkulari gazteak nazioko arku tiroko kirolari onenekin elkartu dira. Espainiako arku tiroko errege federazioak antolatutako elkarretaratzean Lakarri klubeko 2 aurkulari hartu zuten parte 14 urtetik berakoen kategorian. Mirariz Urbano eta Jorge Daban. Eguesibarko kulturaren aldeko foroa. Eguesibarko udalak kulturaren plan estrategikoa bultzatzen ari du hurrengo urteetako lan ildo nagusiak zehazteko. Horretarako auzokide guztiak gonbidatzen ditu Eguesibarko kulturaren aldeko forora urriaren 25ean arratsaldeko 7 batzorde gelan. Halloween, Olazko ludoteka eta liburutegiko tailerrak. Urriaren 31era arte, Halloween inguruko tailerrak eskainiko dira Olazko ludotekan eta liburutegian. 3 urtetik gorako umeentzat. Izena emateko epea urriaren 23tik 26era izango da, liburutegian bertan email baten bidez edo deituz.